Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongitorriak egunez egun Iruña herriko hotsak eta zaratak saiora. Urtarrilak 22 dugu gaurkoa astelena eta gaurkoan eduki ezberdinak izango ditugu, adibidez merkatu txikiko lan eskaintza berriak eskainiko ditugu eta gero bukatzerakoan musika honen Garikoitz Mendizabal eta Aitor Furundarena musikarien diska berria aurkeztuko dugu, bi poliedro. Gero artearen ibilbidean Alfredo Sadaren erakusketa emitituko da eta gaurkoan, orain ez dudala esan, kolaboratzaile batekin egoteko aukera izango dugu, Patxi Urrutiarekin, beti bezala gaurkotasun gaiak komentatzeko, beraz, has gaitezen. Goazen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1888 urtean Sergei Eisenstein zinemagilea jaio zen. Gaur egun muntaketa zinematografikoaren aitatzat hartzen da. Mende bat geroago, 1929 urtean, Dominikar Errepublika eta Haitik, bi herrialdeen arteko mugak zehazten zuen ituna sinatu zuten. Aztertu ditzagun orain gaurko lerroburu nagusiak Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, hauexek dira gaurko urtarriaren 22. egun honek utzizkigun lerroburuak. Eta politika kontuak asko dugu gaurko albistegia. Laura Perez aldugutik baztertu dute kode etikoa urratzeagatik. Kargu guztietatik kendu dute Perez eta parlamentariak entzuten oskatu diote. Militantziarekin behin-behineko etetea dela dio alderdiak. Patxi Zamoraren aurkako jazarpen ideologikoa salatu du Kontuz elkarteak. Iberia hegazkin konpainian 31 urte lan egin ondoren Guardia Zibilak hegazkinetan sartzeko baimena ukatu dio. Herri galdeketa egingo dute burlatan jaietan bigantzen nahi dituzten erabakitzeko. Gaurtik igandera bitartean egingo dute eta herrian erroldatuta daude. 16 urtetik gorako herritarrak parte hartu behar izango dute. Aurrera eginez albisteekin, 3 graduko lurrikara izan da Olaben Geografia Institutu Nazionalaren datuen arabera, igande honetan arratsaldeko 6:20 inguruan gertatu da. Eta guztira 7.300 adingabe parte hartu zuten iaz, Iruñako udalak finantzatutako prebentzio ekintza komunitarioko zerbitzuek antolatutako jardueretan. Eta takonera proiektuak berdegune zabalak egonlekuak jolaslekuba pabiloi bat izango ditu. Iruñako udalak proiektuaren xetasunak azaldu ditu prentsaurrekoan eta albisteekin bukatzeko Nafarroako sagardo egileen elkarteak Berueteko betxoenean ospatu du txotx denboraldiaren asmenta. Jarrai dezagun egunkarietako azalekin eta egunero egiten dugun moduan Diario de Navarra egunkariarekin hasiko gara. Goikaldean lerroburu nagusian, adingabekoen 2%ak esneari, arraultzei, arrainari edota frutari alergia dio. Azaleko argazkian Osasuna futbol taldeko jokalariak agertzen dira Borja Lasok sartutako gola ospatzen. Azpian titular hau dago. Osasunak hegaldia berrerartzen du. Diario de Notiziaseko azalean, lerroburu nagusian, Nafarroak 371.911 kontratu erregistratu zituen 2017 urtean errekor berri bat suposatzen duena. Azaleko argazkian Osasuna futbol taldeko Borja Laso ikus daiteke sartutako gola ospatzen. Izenburu hau dauka, garaipenezko arratsaldea. Gara egunkarian, Goikaldean lerroburu nagusian, fiskaltzak Puigdemont atxilotzea eskatu du Danimarkara bidaiatzen baldin badu. Azaleko argazkian Turkiako armada agertzen da Kurdistan okupatzen. Izenburu honekin ageri da argazkia. Turkiako armada Siriako Kurdistanen. Egunero egiten dugun moduan Euskal Herria Irratiko webgunea ikusiz amaituko dugu. Goikaldean ezkerraldean takonera proiektua, berdegune zabalak, egonlekuak, jolasguneak eta pabilioi bat. Ezkerrean, frankismoren zigorgabetasunaren aurka alkateak bat eginda izenburua duen berria ageri da.
Beherago, terrorismoa goratzea egotzita urtebete eta 6 hilabeteko kartzela zigorre ezarri diote kazetari bati. Oraindik beherago ez eskuinean, Bardoak Nafarroako taldekako bertso egitasmoa otsailaren 2tik aurrera. Eta azkenik, Kontuz elkarteak Patxi Zamoraren aurkako mendekua salatu du. Egin dezagun aurrera aste honetako agenda ikusi. Gaur eta urtarrilaren 31 arte Milagrosako Zibiboxean, bai goizez eta baita arratsaldez ere astelehenetik ostiralera grafiti erakusketa eskainiko da. Sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 7 San Jorge Zibiboxean hitzaldia euskeraz. Adigabeak hunkitzeko ahalmena galtzen dugu izenburuarekin, sarrera librea da, baina gonbidapena hartu behar da hitzaldia hasi baino lehen. Bihar arratsaldeko 6 eta 4 Mendillorriko liburutegian ipuin kontalaria euskeraz. Zeneska poteretsuak izenburuarekin sarrera librea da. Asteazkenean arratsaldeko 6 Iruñako Zibikanen ipuin kontalaria ere euskeraz. Plomin historio eta ipuin, sarrera librea da. Ostegunean, ostiralean eta larunbatean arratsaldeko 8 Gaiarre antzokian dantza ikuskizuna. Hito alai aires bohemios la tierra baila izenburuarekin sarrerak 15 euro balio du. Eta azkenik, ostiralean arratsaldeko 7 San Jorge Zibiboxean Mon Musicians on Mars taldearen kontzertua eskainiko da, urtarrilaz zikloaren barne, doakoa. Gaur ipar partean laino dexente izango ditugu eta euri apur bat egingo du. Hegoaldean berriz, giro argiagoa izango da. Kantauri isurialdean lainoak ugariak izango dira egun osoan, naiz eta goizean ostarte batzuk zabal daitezken mendebaldean bereziki. Arratsalde gau partean euri egingo du ekialdean batez ere. Hegoaldean lehen orduko lainoak desegin ondotik ostarte politak agertuko dira, naiz eta arratsaldetik aurrera bertan ere lainoak ugarituko diren. Temperatura epelarekin jarraituko dugu. Asteartean lainoak eta ostarteak ipar partean oraindik ere hodei ugari izango dira goizaldean eta goizeko lehen orduetan eta orduan gainera euri pixka bat egin dezake. Eguneroko gainerako orduetan berriz lainoak eta urdinguneak tartekatuz joango dira. Hegoaldean zerua ez da hain lainotu egongo eta lainoak desagertu ondoren giro eguzkitsua izango da orokorrean. Temperatura maksimoak 15-17 gradu artekoak izango dira. Ikus dezagun zenolako berriak utzi dizkigun egunak Iruñ herrian eta Barañaingo herriarekin hasiko gara. Aurten seme-alaben aurre matrikulatzeko epealdia otsailaren 1tik 7 zabalduko da. Eta hizkuntza eredua ezberdinak hautatzeko aukera izango denez, informazio gehiago izateko hitzaldia antolatu du Barañaingo udalak bihar arratsaldeko 6 udaletxean. Disfrutando de los idiomas, cómo ayudar a los hijos/hijas con idiomas en los estudios izenburupean. Bestalde, Barañaingo udalaren kultura arloak urtarril eta otsailerako 2 erakusketa antolatu ditu. Barañaingo artistak saia bildumaren barne. Egunero bezala Iruñako berriekin amaituko dugu. 7.300 adingabek parte hartu zuten 2017an Iruñako udalak finantzatutako prebentzio ekintza komunitarioko zerbitzuek antolatutako jardueretan.
Asironek Bartzelonara joango da gaur justizia eta ondarearen aldeko hirien sareen bigarren jardunaldietan parte hartzeko. LGTBI foruak 2018ko programazioaren lehenengo sesioa arrotu zentroaren erabilpenak eta estatu mailako topaketak abordatuko ditu. Sukaldari laguntzailea behar da Iruñan, eguneko menua, pintxoa, bokatak, plater kombinatuak prestatzen dakiena. Lanaldia astelehenetik ostiralera, 5:00 bederatzitara interesatua bidali kurrikulunak fcseleccionbar@gmail.com helbidera. Autotaller batek administraria behar du Iruñan, kurrikuluna bidali personal@manzanos.com helbidera. Arakilen Iruñatik 25 kilometrora Artzaina behar da, aragitako ardiekin lan egiten esperientzia duena, kurrikuluna bidali ealsasua@navarra.es helbidera. Irakaslea behar da, lanbide heziketako irakaslea eta soldatzailean espezializatua, kurrikuluna bidali administrazion@elkarte.org helbidera. Saltzailea behar da, haurra arropa opariak osagarriak bisuteria duen komertzio batean, astelehenetik ostiralera arratsaldez eta larunbatetan goizetan. Kurrikuluna bidali ofertas@navarra.es helbidera. Web horri diseinatzailea informatika teknikaria behar da, lanaldi osorako astelehenetik ostiralera Iruñan. Kurrikulunak bidali almar2805@hotmail.com helbidera. Metalgintza enpresa batek prentsista behar du, 104 tonako prentsa automatikoakin lan egiteko, lanaldi osorako goizez arratsaldez edo gauez txandan aritzeko. Kurrikuluna bidali rrhh.pamplona@ananda.es helbidera. Aseguro eta pensio planen saltzailea behar da Iruñan, lanaldi flexiblea, soldata fijoa gehi osagarriak. Kurrikuluna bidali oficina@elbetia.es helbidera. Metalgintza enpresa batek tailerrerako langilea behar du, ikasketak erdi edo goi mailako mekanizazioa, lanaldi osorako goizez edo arratsaldezko txandan, zizurren aritzeko. Kurrikuluna bidali personaldetaller2018@gmail.com helbidera. Fibra optika telekomunikazio denda batean saltzailea behar da Iruñan, ordutegia goizeko 10:00tik 3:00 eta arratsaldez 4:30tik 8:00. Kurrikuluna bidali rrhh@logikaline.com helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu, bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez, bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteben.